aspaldian. Kaixo, egunon, hemen gaude Miguelekin, zala, Burlatan ziren euskaldun zara. Nondik etorri zinen zu Burlatara? Ni Basaburutik. Basaburutik. Orokietatik, ez da? Orokietako herritik. Eta orain dela zenbat urte? Pues, ziur ez dakit, baina 47, 48, nik uste hor hilko den. Urte mordo. Bai, hori zinale txarra da. Zinale txarra, ez, oso ongizabe eta bueno. zinale hona hor. Eta nola aurkitu zenuten Burlata gara hartan? Burlata... Jende arteko harremanak nolakoak ziren? Hola, azken hasiek izaten ziren, bai. Hemen izaten zen andaluz mordoa eta gero ustiaetako hemengo jendea eta izaten zen asteburutan eta noiz nahi kaleoa. Bai. Bai. Orain ja sozialidea nik uste hobeki, claro, usteak ere badire eta moldatu da. Baina urte haietan, diletan zen, bizkabide noiz nahi. Bai. Eta euskara entzuten zen Burlatan gara hartan? Bai, gu ezalakoa hitzitzen ginen euskeraz ere, baina, bueno, ez orain ezala. Basaburutik etorretakoa ginekin batzu zeuden, ez da? Bai. Eta gero alderdi hortako zamagoak ere baziren, beti, bai. Eta gaur egun hona ikusten duzu euskararen egoera? Bueno, euskararen egoera nik uste mejoratu den, zergatik dauden ikastolak eta hori, baina karriketan ez da hanbertzen zuten, hori betiko asunto. Ikastolan behar bada estudiatu, baina kalean erdaraz. Denbora batetik gora entzuten da, lehenago baino gehiago ere euskeraz, baina ez behar litzeken hainbet hori euskera. Baina, klaro, horrek nik uste eragine badun, zergatik, klaro, gobernuak eta hori pixkoak eixago lagunduko balute eta gobernutik beti daude oztopoak eta, klaro, orduan ja horrek sozialadean eragine beti izaten da. Eta orduan, nola animatuko banituzke belaunaldi berriak euskaraz aritzeko? Nik ez dakit, baina horrek guztiak eramanen nintu horrek normalizatzeko nik uste. Songi Miguel, eskerrik asko, gurekin egoteagatik. Ez da zeret. Eta horren arte da. Bueno, nauzen artean. Eskerrik asko.